Intxaur bat edota kolibri baten arrautza baino handiagoa ez diren zeru gorputzak badaude. Baina zeru gorputz hauek gizakien bizilekua izan daitezke baita. Gauza guztiek egia esaten dute. Gezurra esaten dute bakarrik guk indarraren bitartez sortutako proposizioak erabiliaz ikusi edo kalkulatzen ditugunean. Hauek, gure proposizioak hasieratik erratuta daude. Neurtzea konparatzea da, eta gauza bat ezin da beste edozein gauzarekin konparatu. Gauza bakoitza bakarra da eta denboratik kanpo dago. Gizakia ez da zaharra, ez gaztea, denbora gabekoa da. Gauza guztiak denbora gabekoak dira. Gauza bakar bat bera ere ez da handia ez txikia. Ez dago jaiotzerik, ez heriotzarik, aldaketa besterik ez dago. Geldi ezinezko ere aldaketa. Eguzkia zeru gorputz independentea da. Lurra zeru gorputz independentea da. Ilargia zeru gorputz independentea da. Ilargiak ez du lurrarekin zerikusirik. Unibertsoan lurrak daude. Lur hauetako biztanleek gure lurraren distira ikusten dute, edo behintzat ezagutu eta somatu egiten dute. Lurrak bere argia eguzkitik hartzen du, baina gizakion, animalien eta landareen onurako den argia bakarrik. Ez dago animalien, gizakion eta landaren arteko ezberdintasunik. Ez dago animalirik, ez landarerik, motelago edo azkarago formaz aldatzen diren gauzak daude soilik. Azkar edo motel guretzako noski. Ni unibertsoaren erdigunean nago. Hau da, nago zuri dut, hau da oso, niretzako oso potentea da, gure gaierako gainera